Bosgeren elebidunak gia eta geografian ikasi dugu gazteiz hiberdia. Bena jakin dugu ebai atarratzen bigerlen artian tramue bat izan zela. Hortako jakile baten ikustea izan gia. Felicia Pordoiek edo Astoiek ezagutu du atarratzeko tramuea. Ataratzen tramue bat ezagutu duzu nuntik nua zuiten zen. Mauleik eta olueat. Mauleik olua zuiten zuzen eta gazitzen. Bi aldiz egunin ozen dit, eh? Egerdik eta laus erretziten. Ohar nuzi zigarri ontsa. Gaia zegiten zizun tuuuut. Je trouve triste, ce truc. Se. Gitenzian txutxuenian patarraen igaiteko? Zerren igaiteko? Patarraen igaiteko. Ah, trenak, tramak. Oh, ahal bezala. Of, egiten, eta zu... Bena bai. Eta zu maite aldiz, jente hanez zedaik, gizunak jak, eta jaitxasten titintzen. Azken zeian, gizunak lurin, hor? Eta zu maite aldiz pusatzen, Bena nik ikusi dit gizunak oho posatzen. Otoan espetzen helzen ahal bestelan anhozalakota. Hola, zuzen lehen. Zetelo gazozena. Ez duzien zun zerzen, nik ez dakit zerzen. Bena ez duzien azkar hauz. Ebile azteko, jentek behar zizien posatzen. Zein hoi zu bat jagon mazin? Hiu edo lau. Eta otogaia baitzen, otogaia haibatzuzun, oto bat baizik, otogaia, berde, ezer, bitrez beteik, bago bat. Eta hua maiten izan hartzia, ez usu, eh? Bai, eta goetzen nahi gaiten zelaik ebe eta jorregien gibelin, igaiten betzin bidia hola, trebezatzen betzin bidia, komprenetzen duzea. Zaten zuzun, ala indi tram gibelin eta behar zizun, igan bidia, beste bidien hartzeko, eta hartzen zizun, muria ikun trebeita bidi bat, Ikusiko duzio, ez duzun txagai bena hantzik gaiten zuzun, eta jorra zuten zuzun, eta gaineko azkantzea gaizka baitzen, zubait aldiz, jente hanez bat zelaik, gizunak behar zizien jaitzi.
Eta geho, arrazuten zetuzen, ikaiteko bezala. Behar zizien pusatu gizonek? Bai. Emazteke nahi bazien, bena. Ez zuzen beha, trama, pusatzen. Nik ikusi dit, otoake pusatzen. Ordin, ai. Ataratzeko geltokian garran, buruzagi bat bazen. Bai, ez zigarion zel, ezagutu biga bazetuz. Mestu altabe, eta alhaba, irma altabe, susen eskolan, nibeno handiago. Eta bazkaita nusu, heben abek grasuza. Lokto, haikin susen. Berradinak baitzien, haikin susen. Ohitzentzia, train bat bazenez jententako eta beste bat egura entako. Ez, hoien uzi bat eo hart. Mentuz, mena ze egur jamaiten zin. Bazuzun egurtegi handi bat, Lombardi Morelo, Uzina, Zule naitzin nien hor, izigari handi, egura kantik zuten zutuzun. Traman en uzo hart, nontik zinen zen. Adin duzun, nun sortizien, eta zerzen zu ofizioa ataratzen. Bat dit, lautan, hamabi urte, nun sortzen izan. Lahanen sortzen izan, ebai. Etxia? Patxalikonin. Batak izin onden. Ez. Hego bilen kantin, etxetxipi bat patxalikonin, han sortzen izan. Amatxok, ene amatxok bazizu magazi bat. Tabak, epizori, merzi, hotel txaltzen zizun. Bom, eta ni eskuntzu nuzi geho, hotel bat eta. Bala, ene zen harrak hotela bazizun. Ego nuzi bai hi urtez, deuz egin gabe han. Bena, zen harran ama hil baita, ene bopera iran ez, oai, Zuzi egin egin osun hat bazkaita. Ez, zuzi egin egin hat. Uzu di ez, lana no hartzia. Zuzi egin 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 txatoi bazkaita. Ez, hi egin egin hat. Ani ez, bai, hi. Eta ni zun, eta lana korruken, bon. Bi tren bazien, bat egura entako, txenta grazi hartio. Lixantzun uhaitza zei harkatzen zian. Beste treina aldiz jententako. Deitzen zien POM. Paue onue maule hartio. Baina zenbat zalantza, itzuri zen balantza. Ezin aurkituz, berde horren norantza. Gure bai, nahi ginuke tramue bat, laganetik eta altzaitik maule hartio. Pizina lat edo zinemaila joiteko. Berriz rotu Bebegitan, bebegitan